Europako 11 ikerketa zentrok eta erakunde zientifikok adierazpen bat sinatu dute goi-mailako hezkuntza, ikerketa eta berrikuntza inklusiboagoak izan daitezen genero ikuspegitik. Erakunde horiek Europako nagusietakoak dira eta tartean daude Espainiako eta Frantziako ikerketa zientifikoko kontseilu gorenak. Sinatzaileen esanean, gizarte eta ekonomia erronkei aurre egiteko ezinbestekoa da emakumeak integratzen jarraitzea Europako ikerketan eta nazioarteko lankidetzan. Nazioartea aipatuta, esan beharra dago adierazpenak garrantzia berezia daukala, Estatu Batuetan Trumpen administrazioak kontrako erabaki hartu baitu eta diru-laguntzak ukatzen baitizkie inklusibitatea lantzen dituzten proiektu eta ikerketei. Bestalde, onddoak uste baino askoz ere lehenagokoak direla ondorioztatu dute nazioarteko ikerketa batean. Hain zuzen ere ikusi dute, hainbat datazio teknika erabilita, duela 1000 milioi urte ingurukoak edo are lehenagokoak direla. Landare eta animaliekin alderatuta, erregistro fosilean oso arrasto txikia uzten dute onddoe beraien egitura dela eta beraz, datazio teknika asko kombinatu behar izan dituzte, eta horien artean dago gener transferentzia horizontala. Espezie batzuetatik besteetara gertatzen dena. Hori gertatzen bada esan nahi du espezie horiek aldi berean bizi izan zirela. Hori eta beste azterketa genetiko eta bestera batekoa kombinatuta jakin dute esandakoa. Uste baino askoz lehenagokoak direla eta lehen landare plurizelularrak eta animaliak baino lehenagokoak ere bai. Gainera, uste dute gako izan zirela bizidun horiek lurra kolonizatzeko, itsasotik lur lehorrera pasatzeko. Eta azkenik, itsasoaz hitz eginda, ikusi dute balea groenlandiarrak mekanismo altxu bat duela mutazioa konpontzeko. Izan ere, ia 200 urte bizitzera irits daiteke. Eta denbora horretan pentsatzekoa zen, mutazio asko izango zituela eta beraz minbizia izango zela haien gaixotasun nagusietako bat. Eta ez da hala. Hain zuzen ere hori dauka, DNA konpontzeko mekanismo bat. Eta mekanismo horretan parte hartzen duten proteina bat ere identifikatu dute. Proteina horrek, gizakietan ere, DNA konpontzeko ahalmena hobetzen du eta fruta iluietan bizitza luzatzen laguntzen du. Albiste hauek guztiak eta askoz gehiago sakonean, zientzia.eus webgunean.